Egunon guztioi, egunon Goiuri eta egunon Mai. Egun on Iñigo, gaur temperatura apur bat igoko da, hegoaldeko haizeak gurekin jarraituko du beste egun batez eta temperatura 16-18 gradu inguruan ibiliko da kantauri isurialdean. Egun on ekipo, egunaren lehen partean zerua ia erabat estalita egongo da, batez ere barnealdeko eskualdeetan, arratsaldean aldiz ostarteak zabalduko dira. Aizue, Iker Ibarluzean buruan Iker entzun dut, zertara dator hau? Iñigo, mesedez, eh? Gaur meteorologoen mundu eguna da, Iñigo. Begira lagun artean goaz, korrika eguzkira, izpiak besarkatzera. Motzak garela esaten digute, etxetik kanpo gaudenean, ez al duzue ba ezagutzen, eguraldia Euskal Herrian, euriarekin dantzatzen dugu, amaria bete. Eguraldiaren, gizonaren eta emakumearen eguna ospatzen da gaur. John Jeffries fisikari estatubatuarraren jaiotza gogoratzeko. 1744an jaio zen eta historiako lehen meteorologoa izan zela esaten da. Beraz gaur denok zerura begira. Beti harritzen nauzue egia esan, aitortu behar dut miresten zaituztedala, eh? Zuen zale klub bat sortzea pentsatzen ari naiz, Goiuri and Mai Fan Club. Ez dago gaur baino egun hoberik zale klub hori inauguratzeko, historiako lehen fan kluba 1902an sortu zelako gaurko egunez. Eta britainiar aktore eta antzerki zuzendari bati dedikatuta zegoen, Lewis Waller. Britainiarra, nik ezagutzen dut Lewis Waller eta bilbotarra da, eh? Bueno, bai, arrazoia duzu Iñigo. Lewis Wallerren aitak Bizkaian ingeniari moduan lan egiten zuenez, Lewis Bilbon jaio zen 1860an. Eta hain aktore mirestua bihurtu zen, ez zen historian lehen zale kluba berari eskainia izan baitzuen. Waller, I'm your fan! A ber, maitiak, zuei eskainitako zale klubaren kontua ironikoa zen, eh? Baditut zale klub bat eskainiko niekeen beste pertsona eta artista asko. Adibidez? Ba, adibidez, H.R. Giger suitzarra. Hans Rudolf Rudy Giger edo H.R. Giger 1940an jaio zen. Margolari, eskultore eta etxe diseinatzaile surrealista izan zen. Gigerrek aerografoa erabili zuen hainbat irudi surrealistak eta amesgaiztoko paisaiak sortzeko. Alien filma ospetsuko lanarengatik efektu berezien Oscar saria irabazi zuen. Nik ere artista asko miresten ditut, baina gaur egun zale klub bat sortu beharko banu, badakit nori eskainiko nioken. Ah, bai, nori? Zalantzarik gabe Violeta Parrari. Violeta del Carmen Parra Sandoval, Violeta Parra 1977an hil zen. Violeta txiletar folk egile abeslari, margolari, eskultore, bordatzaile eta zeramikagile izan zen. Gaztelerazko protesta kantarien aitzindaria izan zen. Bere abestietan eduki sozial eta politikoa agerikoa da. Txileko folklorea berreskuratzeko ahaleginen ekarpen nabarmena egin zuen eta gero etorriko ziren artista askoren inspirazio iturri bilakatu zen. Askorentzat paradoxikoa da Gracias a la vida lanaren autoreak existentziari himnoa idatzi eta urtebetera bere buruaz beste egitea. Bere kritika batzuek, bere kritikari batzuek berriz, depresio aldartearen eta agur kantaren isla hautematen dute hizkietan, musikalizazio estiloan erabilitako tonuetan eta baita gaien monotonian ere. Aizu eta zale klub hauek beti pertsona bati eskaini behar zaizkie, ezin al dira beste gauza batzuei eskaini. Noski baietz, baten bat egongo da, aizu. Eskerrak, zeren pentsatzen ari naiz zu Goiuri, a ber, kroketa zalen klubean <laughs> sartu zaitezkela, edo zu Iñigo harmoneta zalen klubeko kide izan zaitezkela, ez? Nik badakit, Mai, zuk ze fan klub sortuko zenuken. Zein? Ba, Charles Chaplinen eszena bati, hola, zehatza, eskainitakoa. Bai, eta badakit zein eszenari gainera, eh? Makina baten torlojuak frenetikoki estutzen ari dena. Eta ezin diona jarraitu makina bera baino azkarrago doalako. Garai modernoak, bai, Mairi betidanik falta izan zaio torloju bat. Torlojuaren kontua egia da, aitortu behar dut, zer egin dezaket. <laughs> 1936ko gaurko egunean estreinatu zen Modern Times edo Garai Modernoak filma, eta bai, eszena horren zalia naiz. Garai modernoak filmak umorez eta sarkasmoz 20. mendearen lehen erdialdeko eta depresio handiaren garaiko gizarte industriaren irudi gordin eta erreala erakusten du. Produkzio sistemen hobekuntza, gizakiaren menpekotasuna dela medio, gizakiaren kalterako. Badakizue zein eszena litzakeen benetan zuretzat egokia zalea izateko, Iñigo? Protagonista guztion arreta erakartzen duen horietako bat, seguro. Hoixe ba, Spartacus filmean Kirk Douglas agertzen denean, ni Espartako naiz esanez. Bete-beten Goiuri, Iñigorentzat egokiena, ni Espartako naiz, ez, ez, Espartako neu naiz, ez, ni naiz Espartako. Aizue, ni naiz Espartako. Egia esan entzuleok ez dakizue zein gogorra den gidoi honi lotura on, dio Mike, bat egiten saiatzeko nik jasan behar dudana. En fin, 2020an hil zen, 103 urterekin, bai. Antzerki antzezle gisa hasi zen Kirk, baina 1946an zinemarako bere lehen lana egin zuen eta Hollywood klasikoko aktore ezagunenetakoa bilakatu zen. Iñigo, onartu behar duzu Espartakoren eszena hori primeran egokitzen zaizula. Eszena horretan bera da lehenengo hitz egiten duena beste guztiak isilik daudenean. Isilik daudenek ez dute zale klubik lortzen. Itsasontzia bada, igual bai. Itsasontzi isila. 1990ean hil zen Ordizian Fernando Goenaga Iribarren, nahiz eta askok ez jakin, Fernando izan zen isil isilik abesti herrikoiaren egia. <laughs> Abesti horrek zalen klub bat merezi du dudarik gabe, eh? Zalantzarik gabe. Arrazoi duzue, zergatik, negar egin. Isil isilik dago kaia barrenian, ontzi txuri polit bat uraren gainean. Isil isilik dago kaia barrenian, ontzi txuri polit bat uraren gainean. Goizeko ordu bietan esnatu zen gera, arrantzaliak. Badakizue nortzuk ez ziren isilduko? Gure gaurko gonbidatuak. <laughs> Lehenengo zale kluba Bilbon jaiotako norbaitentzat izan bazen, alfombra gorri bat beharko dugu, farolin eta zarambolaz ongi etorri emateko. Bai, Imanol Ituño magoak eta Mertxe Gil aktore txotxongilolariak pertsonaia ikoniko hauek antzezteko aukeratuak izateak zer sentitzen duen kontatuko digute. Nahi Alkortak Santa Agedaren historia kontatuko digu eta, bueno, hementxe hausnarketa interesgarria plazaratuko dugu. Gaur goizean idatzi digu esanez borrokalari jeiki dela. Oso ondo. Eta nik erantzun diot jeiki. <laughs> Ez. Anarro Egune dokumentala ere ezagutuko dugu. Bihar estreinatuko dute Bakion, antzinako inauteriaren berreskurapen prozesua hauspotzeko. Bere sortzailea eta burutzaile diren Ba, kideekin egongo gara eta oraindik konfirmazio zai gaude ea noiz iristen zaizkigun. <laughs> Baina tira, Iruña 2.0 antzezlana ezagutuko dugu larunbatean estreinatuko dutelako Iruñako azken 25 urtei errepasoa egiten dien obra. Eta gainera gure kide den Imanol González Gurrutxagaren urtebetetze eguna da gaur. Ez ahaztu, ez ahaztu. Horrek bai merezi duela flan klub bat, fla, fan, flan, fan, Flan, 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 flan flan, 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 fan kluba, zorionak Imanol. Bueno, hasiko gara edo ze demontre. Ez dakit ba, ez dakit ba hasiko garen. Flan Club. Imanolentzat gu ez gara isilik geratuko lagunok. Egin zaitezte saioaren kide eta jarraitzaile. Egunon zaleen bazkiden jarraitzaileok edo fanklub zaleok. Otsailak 5 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon. Egunon fankluba. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1122garrena du. Ta horrela esan da ez dirudi hain polita, baina 1 1 2 2 askoz politagoa da, eh? Goizak 10:18 ditu, otsailak 5 eta gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete bai Naiz Irratian. Madarikatu zure adarrak Physis versus Nomos atzo izan genuen gurekin Beñat Antxustegi Txusta eta haren entrevista akustikoaren aje honetan, bere doinuekin jarraituko dugu. Hemen dagoeneko mehatxatu dute, bertso bat bidaltzearekin Imanolen urteak zoriontzeko. Bueno, Gorka mesedez nahi dugu bertso hori, nahi dugu. Egunon, jepale, gaur oso urduri nago. Itxaroten nabil, sofa eta koltxoia desesperatuta. Baina gaur iritsiko ote da. Hori al da plana, hori esan al dizute. Eman eskuminak ituñ hori oso jatorra. Bale, ba, gero emango dizkiogu, zure partez. Gauza bat esango dizuet, inauteriko eguraldiaren prebisioa Iker Ibarluzearekin gaur kulturzazten eguerdiko 12etan. Bueno, hemen egunero entzuten dugu Iker Ibarluzea amura, baina egia da inauteritako galdera zehatz hori, ez dakit oraindik inork osatu dion eta kulturzaztek egin dio. Edita Brokosek egunon, gracias a la vida, eta hortxe bihotzak. Bueno, atzo inauteritako lista bat entzun nun, buah, ze ona, zorionak Imanol, dantzan 49koa jarriko digute. Bueno, ez dago gaizki. Mai, gero hitz egingo dugu, adosteko zerbait. Kodifikatuta hor, eh? Aupa, Gorka. Ze misteriotsu zabiltzaten aizu. tira, madarikatu zure adarrak hau entzun dugula, gure maite duten tarteari ere atea zabaltzeko prest bagara. Mai Gorostiaga Pozu, zure maite duta prestatu al duzu? Ba, begira gaur bero, ez dakit, labetik atea berria edo laster aterako dela labetik gaur arratsaldeko 7:00, Xabin Fernandezen azken antzezlana estrenatzen dala, 4:03 jaialdi barruan, gaur hasten dala 4:03 jaialdia, noski. Zaku berekoak izenburua du, eta bueno, tokatu zaizu zuzentzia, eta Xabinekin elkarlanean ibiltzea. Sorpresaz harrapatu nuen, etorri zan egunen batean esaten, aurkeztu dut proiektu hau, segurazki ez dute aukeratuko, baina jakin zazula, que ateratzen bada zuzenduko duzula, eta bueno, txotxongilokin movida bat, eta izugarri maite dut Xabin, ez dakit, badauka bere barneko mundua, bere sorkuntza, ez dakit, iturri edo, barrun daukana eskertzen da, artista guztik oso ezberdina da, oso originala, oso, ez dakit, bueno, kanpora sartzen antzeslanan ikusten zela, eta uste du zaku berekoak antzezlana, bueno, sorpresibo izango dela guztiontzako, seguro nagola. Beraz, maite zaitu, Xabin, maite du zaku berekoak, maite du 4:03, gora antzerkia. Ez naiz hau esateko gai, kanpoan denok gure zai. Mila bider esan nizun, hemen ez da ezer orain. Eta hala ere saiatzen naiz. Etorkizuna gure zai, ta gure txai. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Maite dut eza daukat. Harritzekoa hori ere. Harritzekoa hori ere, baina uste dut ados egongo zarela nerekin, Iñigo? Bai, hori ere, dexentetan gertatzen zaigu. Ados. Ez beti, baina batzutan bai. Bueno, ba noa. Azken orduetan jakin dugu emakume batek salatu duela Irungo alarde tradizionaleko, ez dut tradizionala esango, Irungo alarde baztertzaileko goi kargu baten jokabide desegokiak salatu dituela, zehazki, ukituak gisa, deskribatu dute hau hainbat mediok. Oraingoz judizializatu gabe dago kasua eta emakumeak azaldu du presio asko jasotzen ari dela salaketa jar ez dezan. Testigantza horren ondorioz, astelehenean egindako bilera batean, alardearen batzordeak agintari hori zigortzea erabaki zuen. Eta antza denez, horrek hainbat ondorio dakartza. Batetik kargugabetzea, eta litekeena da datozen 2 urtetan, desfilatzea galaraztea. Hala ere, alarde diskriminatzaile honetako pertsona talde zabal batek ez du erabakia onartu. Eta horietako 200 inguru asteleheneko bileraren aurrean bildu ziren erabakiaren aurka daudela adierazteko, Alarde baztertzailearen aldeko 200 pertsona kargudun hau kargugabetzeko erabakiaren aurka daude eta joan dira Irungo eraikin publiko bateko atarira esatera ez daudela ados. Albiste honek sortu didan amorruak poztuta, Alarde de Irun, betiko alardea, edo no eres de Irun sí izeneko Facebook taldeak aztertzea erabaki dut. Ezagutzen dituzu horrelako taldeak, ez da? Ziur naiz zuen herrietan ere badaudela horrelakoak, nere herrian ere badaude. Agian talde horiek ariketa demokratiko gisa jaio ziren, baina gaur egun leku infektatu gorrotozko abi eta herria egin beharrean herritar askoren aurkako diskurtso matxista eta arrazistak erreproduzitzen dituzten taldeak dira. Ta zer topatu dut nik leku arrotz horietan? Ba, espero nuena. Hainbat eta hainbat iruzkin esanez, salaketa jarri dezala ertzainetxean, edo zergatik ez du salatu epaitegian. Eta orduan pentsatu dut, joño, itxu kopuruak gora egin du Euskal Herrian. Ze parean dauzkazu 200 pertsona kargugabetzearen aurka manifestatzen, hau da, emakumearen aurka egiten, 200 pertsona bildu dira zure hirian, zure hiriko espazio publiko batean, bat ere lotxik gabe, 200 pertsona elkartu dira hor emakume horren aurka egiteko, eta zuk zalantza egiten duzu emakume horrek zergatik ez duen salatzen. 200 soldadu ditu eta aurrean, beraren aurka. Eta galdetzen duzu zergatik ez zuen salatu. Eta iruditu zait, ez dakit, errepidea amaitzen da, eta zu zure autoan zaude, Eta errepidea amaitu egiten da. Eta errepidearen amaieran itsasoa dago. Eta zuk esaten diozu gidariari, oi? Zergatik ez duzu jarraitzen aurrera? Berdin-berdin. Ulergaitza iruditzen zait, eta gainera, osea, benetan iruditzen zait, iraingarria horrelako gertakari baten aurrean, dauzkazunean hainbeste pertsona zuk egin duzun salaketa hori zalantzan jartzen eta ondorioekin haserre, eskatzea gainera zuri pertsona horiek salaketa bat jartzeko ertzainetxean, baina zer da hau? Eta uste dut jarrera horrek gainera erakusten duela bagenekien zerbait, baina oso agerian geratu dela, eta da, alarde baztertzailearen argudio historiko, tradizional, gezurrezko horren atzean gainera badagoela beste gezur bat. Kezkatzen duena alarde tradizionala ez dela tradizioa eta historiaren interpretazio oker eta anker bat, dela matxismo estrukturala eta ez beste ezer. Ez dagoela aitzaki zerrenda horretan helduleku erdiegiazko bakar bat. Bai, eta ja honi jartzeko horrela postrea eskaintzeko zuei, topatu dut Irungo alarde baztertzailearen aldeko pertsona batek jartzen zuela iruzkinetan, emakume honen aurkako iruzkin bat esanez, bueno, erabakiak judiziala izan behar duela, eta ez alardearenak, ze alardeak ezin du eskubideen gainetik eta legeen gainetik egon. Eta pentsatu dut, bueno, alardeak ezin badu legearen gainetik egon, badaukagu berdintasun lege bat, badauzkagu oinarrizko giza eskubideak, eta horiek zuk defendatzen duzun alarde matxista honen kontra doaz. Orduan, nik esan dut, ez dakit, Euskal Herrian itsuen kopuruak gora egin duela, baina badakizu esaten den bezala ez dagoela ikusi nahi ez duena, baino itxu handiagorik. Ba, bai, ez, ados egon beharko dugu honetan ere. Ba, bida, honekin lotuta kezkatzen nau gauza batek eta haserretzen nau, hartuko dugu akaso bihar edo datorren astean Epstein auziaren inguruan ere aritzeko, ze hemen ere, wow, haserrerako, suminerako eta gauzei su emateko aitzaki asko. Ba, ni gauza txiki batera nator. Atzo publikatu nituela Epstein auziaren lotsaren inguruko hainbat story Instagram sarean, eta Instagramek nere algoritmoa baneatu egin duela. Ez dakit besteok ere konturatu zareten honekin, baina bat-batean ikusezin bihurtu dira nere storyak, eta nik badakit nere story politiko salatzaile batek ziurrenik baduela etxean tontoarena egiten daukadana, baina ikusle gutxiago, baina badakit ze ikusle bataz besteko duten nere storyek, eta bat-batean pentsatu, ui, Instagram erorita ote dago, 24 ordu eta gero ia inork ez badu ikusi, lotsagarria den Epstein auziaren eta horren inguruan dauden gizon zuri boteredunen inplikazio horien inguruko story hau. Eta horrek haserretzen hau, baino gehiago haserretzen hau beste gai batek, eta azken egunetan uste dut honen inguruan ere, ba, entzuleak jakingo zuela, baina da Eusko Alderdi Jeltzaleak P N V-ek, Espainiako gobernuarekin egin duela halako pakto bat, bueno, ba, salbuespen egoera bat, salbuespen espazio bat sortzeko egoera zaurgarrian dauden pertsonen etxegabetzeak gelditzen dituen lege horretan, ba, espaziotxo bat topatzeko etxegabetze horiek bai egin ahal izatea. Eta da, bueno, bi etxe bizitza soilik dituzten, bata bizitzeko eta bestera alokairurako, uste dut ahaztu zaiera hori ere rentismoa dela, eta hor ere badagoela kapitalaren, bueno, ba, interesa giza eskubideen gainetik, eta hemen uste dut Goiuri zuk aipatu duzunez, legearen betetze horrekin, ba, giza eskubideak ere baditugula, eta badaukagula parametro moral bat batzutan ahaztu egiten zaigula, eta dela etxe bizitza bizitzeko eskubidearen gainean dagoen eraikuntza fisiko bat dela, eta ez beste ezer, eta etxe bizitzarekin ez litzatekeela espekulatu ahalko. Baina uste dut haratago joan behar dugula, ze hemen, neurri batean ahazten ari zaigu, Eusko Alderdi Jeltzaleak, P N V-ek eta Espainiako gobernuak, P S O-ek, adostu dutena biolentzia dela. Gizakien aurkako biolentzia. Eta oso biolentzia gordina. Eta oso biolentzia gordina soilik interes ekonomikoan oinarrituta, gainera ideologia gabeko edo ideologia kapitalistan soilik oinarritutako biolentzia dela. Eta gogoan daukat, eta baditut lagunak Eusko Alderdi Jeltzalean, askotan, duela urte batzuk, jaio ginenontzako egon zela momentu bat nun zoru etikoaz lekzioak eman nahi zizkigun, Eusko Alderdi Jeltzaleak, baita beste alderdi batzuk, euren burua konstituzionalistatzat zutenak, nahiz eta konstituzioa betetzeko interesa handirik ez zuten inoiz izan. Ba, ez dakit ze zoru etikorekin amestu zuten, duela 10 bat urte Eusko Alderdi Jeltzalea eta, bueno, ba, sozialisten alderdiak, Horrelako politika biolentoak gauzatzeko gai direnean, euren botante direnen edo euren militante direnen bigarren etxebizitza horrek errentagarritasun ekonomikoa sustatzeko politikak egitea helburu dutenean. Eta ez hori bakarrik. Ez dakidala Eusko Alderdi Jeltzalea zertan den eta non den Madrilen borrokatu behar duena bere militanteen bigarren etxebizitza horren prezioak gora egiteko politikak eta etxegabetzeak sustatzeko politikak defendatu behar dituenean. Hori baldin bada Eusko Alderdi Jeltzaleak borrokatu behar duena, wow, nola zen? Gu gara Madrilen ondoen ordezkatzen zaitugunak, ezta? Ba, hori ere duela 10 urteko zoru etikoaren iraganean geratu omen da. Goizeko 10:33 dira, ez dakit, Nahi Alkortaren presentziak ere gu pixka bat borrokalari esnatu arazi gaituen, orain errua zurea izango da, Nahi Alkorta, egun on? Errua ez, ardura. Ardura zurea. Mundu hau ez da guretzat, maitia. Ez da, ez da. Kamiseta ederrarekin etorri zara. Bai, nahi gabe, baina ondo prestatuta. Bai, ez da. Aizu, zure maite dut alkarnatu nahi diguzu? Bai, maite dut komunitatea. Eta atzo jaso nuen besarkada erraldoi hori, eta alde berean gorroto dut komunitatea Goiurik aipatzen zuen horrekin, ez? Eta zalantzarik gabe 200 horiek erasotzen ari zitzaizkion. Ba, goizeko 10:34 ditugun honetan, entzuleok, murgilduko gara. Ba, atzo ziurrenik komunitatearen besarkada hori jasotzea bultzatu zuen, gaiarekin edo gaiaren inguruko Nahi Alkortaren posizioarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Begiek hasitakoa jarraitu duten lehen hitzek, musikaren erritmoan, tangoan bat egin dute gorputzek. Desio hau zaindu dut, arnastu dut zure lepoan. Nahi Alkortak egunak daramatza bere sareetan eta bere komunitateetan mezu bat zabaltzen, eta da, bueno, heteropatriarkatu eta kristautasunaren artean, Santagedaren inguruko errelato bat, ekarri dutela gurera nahia oso oso egiazkoa ez dena, edo behintzat, garrantzitsuena pixka bat, fokotik kendu nahi izan dutenak, ez da, egun on berriro eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bai, azkenean kontatu diguten istorioa, santu ederra, fertilitatearekin, maitasunarekin lotu digute, eta justu kontrara zetorren zerbait, gertatu zitzaion, ez? Beste askori bezalaxe. Tira, kontestu pixka jarriko dugu, Santageda, bezpera atzo, gaur Santageda, santutegiko egun hori, eta gure tradizioetan, bueno, gainera, gure tradizio eta gure mitologian eta gure lurra esnatzeko joeretan ondo txertatu dugun, edo ondo txertatu izan den festa bat, lurra kolpatu, eguzki esnatu, inauteriak, badatoz, neguko solstizioaren edo neguko festen, bueno, nolabait, gure usadio zaharrak ustez diren horietan guztietan ere Santageda badago, eta seguraski lurra kolpatze horrek izango du zerbait iraganeko egitik, baina kopletan kantatzen jartzen garenean eta Santagedaz kontatzen ditugunak kontatzen ditugunean, hor bada zerbait krak egiten duena nahi. Bai, eta kuriosoa da, ez? Zuk aipatu duzun bezala gauza asko txertatu dizkiogu berari, ez? Gauza asko sartu ditugu hor, ea horrela ez dugun gauza garrantzitsuetaz hitz egiten. Eta berari gertatu zitzaiona da, emakume askori gertatu zaiguna, baina beraren, zigorra nik beti esaten dut bikoitza izan zela, ez? Gizon oso oso boteretsu batek begiz jo zuen eta berarekin ezkontzea, Zuen helburu, kristautasunari oso loturiko gizon bat zen gainera. Eta berak ezezkoa esan zuenean, ba, torturatu zuten izugarri, eta tortura horren barne bularrak moztu zizkioten emakume bat da. Eta gero hori gutxi ez, eta betirako zigortu zuten santu bihurtuz, ukatzen zuen fede horren baitan, ez? Eta orduan guk Santa Ageda esaten dugun aldiro iruditzen zait, zigor hori berrezartzen diogula, eta dignifikatu behar dugula edo duintasuna eman behar diogula bere ezetz hori, hirugarren mendean ezetz esateko gai eta hain ozen ezetz esateko gai izan zen emakume bat izan beharko litzatekeela gure erreferente feminista lehenengotariko bat, ez? Eta askotan hitz egiten dugu erreferentea falta zaizkigula. Bueno, ba, baditugu historian, beraien historia ezkutatu diguten emakume horiek, eta garrantzitsuak dira beraien ahotsak beste toki batzuetatik kontatzea. Orduan, usadioak eta tradizioak bai, baina emakumeak traizionatu gabe kantatzen baldin badugu, ba askoz hobe. Espektatiben orantzak berdin ez den ez hautua. Aipatu du nik lehen Epstein zeharka, eta ez dakit Epstein gaian murgildu nahiko dugun gaurkoan, baina boterea eta nork idazten duen istorioa eta nork erabakitzen duen nola eta zer oso lotuta daude, bueno, Agateren errealitatearekin edo pairatu zuenarekin. Bai, azkenean errepikatzen den istorio bat da, ez? Emakumeak nahieran erabili, bortxatu, Epsteinen kasuan gainera adin txikikoak ere bai. Orduan, hori guztiari ezkutatzeko aitzakiak ematen ditugu, lorez janzten ditugu, eta beste historia bat montatzen dugu, eta hori da errepikatzen duguna, ez? Horregatik iruditzen zait, guk daukagun botere txiki hori ere erabili behar dugula, ba, historiak deseraikitzeko eta batzuetan, ba, gorputza jarriz. Hor daukagu ere Medusa, ez? Medusa nik uste dut, orain inauteria atarian jendeak erabiliko duen mozorro bat da, pentsatuz, izugarrizko emakume gaiztoa zela eta izugarrizko gauzak egiten zituztena eta berari gertatu zitzaiona izan zen bortxatu zutela. Hori zen bere zama bakarra, ez? Orduan, bueno, ba, hitz egiten dugunean gauza hauetaz, gutxinaka aletxoak jartzea garrantzitsua da, eta nik alde horretatik, ba, gonbidapena jende guztiari, baina bereziki hezkuntza komunitateari, ez, niri Santa Agedaren lehenengo klik hori irakasle batek esan zidan, agian ez zuen santu izan behar, eta hor gelditu zen esaldi hori, baina orain, erabat ulertzen dudan zerbait da, ez? Orduan, bueno, ba, goazen aletxo horiek jartzera hurrengo belaunaldietan eta deseraikitzera, eta, bueno, ba, bere ezetz guzti horiei balioa ematea. Aipatu duzu, Medusaren kasuan, bortxatu zutela, zela bere zama bakarra, gero bi zama izan zituen, nolabait bortxatua izana, eta gizartearen ezezko hori. Akaso Agatek martiri izan beharko zukeen, baina gizartearen martiri eta ez, nolabait kristautasunarena, ez da. Hori da, ze berak ez zuen bakarrik ez ezkontzea erabaki gizon horrekin, baizik eta fedeari ere uko egin zion. Eta santu bihurtzea, kristautasunaren barruan zerbait ona bezala ikusten baldin badugu ere, ba, bere kasuan justu zigor bikoitza izan zen. Orduan, bueno, ba, beste santu bat ospatu beharko dugu, eta agian fankluba egin beharko diogu Agateri. Hor badago garrantzia bat, ez, kristautu aurreko ohiturak berreskuratze lan horretan, baina egia da berreskuratze lan horretan, jartzen denari ere, gizarteak baduela, nolabait, zigorrerako edo behintzat, baztertzeko, halako joera, ez? Zuke adibide jarrita San Juan ospakizunean, solstizio ospatzen duzula badiozu eta, naturarekin eta eguzkiaren luzatzearekin konektatuago zaudela badiozu, edo Gabonetan, ba, pixkat kontrakoan kokatzen bazara, izango da inguruan pixkat, badago rarito hau, hemen, berezi izan nahi horretan, eta Bueno, a ber, gizarte honetan raritoa izatea, da daukazun balio erantsirik handiena. Normaltasuna oso baxu kokatuta dago eta normaltasun horretan bizitzea nik uste dut oso mingarria izan beharko litzatekeela. Orduan, atzo, jaso nuen esaldietako batek, klik egin zidan eta garrantzitsua dela deseroso egotea, ez? Eta deserosotasun horiek, apur bat bultzatzea ikusi ahal izateko pixka bat haratago, nahiz eta zama izugarria den, betaurreko moreekin bizitze hau eta denbora guztian, ezpata atera behar izate hau. Azkenean, Euskal Herrian lehenago, ez, kristautasuna baino lehenago ere, komunitatea indartzeko egiten zen. Kantu eske hau, baserriz baserriko bide hau, normalean egiten zen ilargi betez, normala den bezala eta ez egun zehatz batean, baizik eta otsaileko ilargi beteari lotuta, komunitate indartze honek eta lurra esnatze honek bazuelako nolabait zentzua, uztan, bazuelako zentzua gero auzolanean, harremanetan eta bar, eta hortik kantatu beharko genioke, ez? Herriz herri ari dira koplak aldatzen eta santu hitz hori geroz eta gehiago ezkutatzen. Hor dauzkagu katxiporretakoak ere bai beraien kanta paganoarekin, eta geroz eta toki gehiagotan daukagu aukera hori, ez? Baina azkenean kontzientziak sortzea da eta gure bularrak ere signifikatzea, ez? Erabiltzen dituztelako eta direlako nolabait gudaren zentro beti, eta bueno, ba, bularrak guk plazerretik, minetik, bular batekin, birekin, simetrikoa, asimetrikoa, handi edo txiki, ba, gure gorputzaren eta gure bizitzaren parte diren heinean, ba, gure terrenora ekarri eta apur bat hori ere aldarrikatu nahi izan nuen. Oholtzaren leunak. Ihesi goaz barrenera, hausteko gelditzen gaituzten horma astunak. Minak norenak, norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itxutu gaitu zure gorrotoak. Agateren ospakizun horretara nolabait, bueno, Santa Agata ospakizun horretara itzulita eta pixkat ohitura hauetara itzulita, badaude tokiak non pixkat jatorri horietara jo nahi izan den, gutxi dira, baina nolabait balioan ere jarri beharko ditugu. Bai, eta hor dago gakoa, ez? Gure tradizioaz aipatu dugu lehen, ez? Tradizioa traizionatzeaz ere hitz egitea gustatzen zait neri. Badaukagula aukera poliki-poliki ikertzen ari den gauza bat gainera bada ere, tradizio horiei begirada kristau hori kentzen saiatzekoa eta beste toki batetik eustekoa, eta hor dago gakoa, gure kultura hortik ere eraiki beharko genukela eta apur bat askatu nahiz eta ezinezkoa den gure festa, gure egutegi guztia, ba, santuen araberakoa den mundu honetan, ez? Baina, bueno, ba, raritoak izan behar baldin bagara, ba, izango gara, eta gainera oso harro. Nik aurten pena handiz hemen herrian talde bat sortu zen, abesbatza sortu zen kantagora, ba, pixka bat resignifikazio asmoekin eta abestiak moldatu eta kantatzera atera nahi zuen emakume talde bat sortu zen eta bueno, ba, ilusio askoz ilusio handiarekin hasi ziren, baina gero ba, bueno, tamalez, beti ezin da eta aurten ba, beste kezka batzuk, beste lan batzuk eta beste ardura batzuen ondorioz ezin izan dute atera eta pena bada, uste dut bultzatu behar ditugula horrelako ekintzak eta nik animatu nahi ditut entzuleak beraien herrietan ere sortzen baldin badira horrelako taldetxoak, ba, bueno, hori ere bihurtu daiteke hemendik 2 urtetara tradizio, ez? Lehen tradizioa aipatzen genuela, ba, izu. Eta hor ere garrantzitsua da, eta apur bat tradizioak eta herrietako historiak begiratzen dituzunean, zeinek hartzen duen kalea. Ze herri askotan bakarrik gizonak ateratzen ziren eta dira, kantuan, beste batzuetan bakarrik gizonak eta solteroak zirenak eta nolabait arrantza egiteko eguna zen. Orduan, bueno, ba, agian tradizio guztiak ez dute balio eta kaleak ere guk hartu ditzakegu, ze zergatik ateratzen ziren batzuk, besteak nun zeuden, zeinek prestatzen ziren hamaiketakoa eta zeinek plantxatzen dizkigu blusak, ez? Guztiz ados. Hiriak hartu du arima, ta bazter guztitan galdu zait errima, nire geografia emozio. Tira, ba, goizeko 10:48 Naia Alkortarekin ari gara, minututxo gutxi batzuk gehiago lapurtuko dizkiogu, badituelako eginkizunak hemendik gutxira, zorionez, gure Tolosako laborategitik gertu egin beharko ditu, eta horrek ere, agendaren kuadratze horretan emango digu aukera. Baina tira, ari gara, ari ginen Santa Agedaren inguruan, sortu denez narratiba, errelato interesatu eta era berean, zigortzaile horretan. Eta aritu gara ere, bestelako, tradizioa ulertzeko bestelako moduei eta iraganari erreparatuz gero ere, festaren eta komunitatearen eta herrigintzaren, alternatiba horiek, bultzatzeari buruz, ez hor ari zen Goiuri ere, zuen herrietan horrelako zerbait gertatzen, sortzen hasten baldin bada, heldu eutsi, ez, eta egia da denbora gutxian, tradizioa berriz sendatzeko gaitasun ere badugula gizarte bezala, nahiz eta askotan ez dugun sinisten horretan. Bai, eta komunitate zoragarria daukagu, eta nik uste dut hor dagoela, gure balioetako bat, euskaldun bezala, bagarala gai, norbaitek haria tiratzen duenean bestek, gorputz hori tenkatzekoa, eta hor nik, eskerrak eman, esan bezala komunitateari, emakume pila batek, partekatu zuten gure proiektua, Nagore Igartza argazkilari zoragarriaren irudiekin sortutako, reel horrek, eduki duen bonbazoa izugarria izan da, eta batez ere gelditzen naiz, komunitate hori nork osatzen dugun, gaur goizean aritu naiz begiratzen nork partekatu duen, nork eman dion bihotzari, eta ez dago gizonik, oh, sorpresa. Ara, ara. Oh, sorpresa, non sartu zarete, ez? Iritsi da noski zakilen baten argazki eskatu gabekorik ere. Orduan, komunitatea agian eraiki beharko dugula, emakumeon artean eta guk jarraitu beharko dugula bultzatzen, zen benetan arazo larri bat daukazue. Aurrekoan pentsatu nuen Euskal Herrian behar genuela, zakilen museo bat, emakumeok jasotzen ditugun eskatu gabeko zakilen argazki guztiak, jartzeko. Eta orduan, zuk jartzen duzu, ez? Nik ez dizut eskatu, zuk elkarbanatu egin didazu. Horrek esan nahi du, nahi duzula zabaldu egin nahi duzu zure zakilaren Eman eta zabal zazu. Bai, eman eta zabal Niri zazu. gai hau ikaragarri, Bueno, museo bat. gustatzen zait, ze askok kontatu didazue, eta nolabait, ez da puntuala. Ez da, nere lagun Goiurik, zorte txarra izan du, edo nere lagun Pandemia Nahiak bada. zorte txarra izan du. Tipok, ze egiten duzue pitu argazkiak bidaltzen? Ze necesidade. Eskatu gabe, ze agian norbaitek eskatzen dizu. Agian ari zarete sexting egiten Bai, noski, bai, eskatzen badizute. Eta zure zakiar argazki bat bidali didazu. Orduan, bueno, eskatu baldin badizute, baina, bestela? Eta gero ulertu, eskatu gabe, jolas bat hasten baldin bada, badagoela, bide bat zure zakilaren argazkia bialdu aurretik. Hau uste dut gizonezko ikosta egiten zaigula. Ez dakit, kamiseta tiradun batetik tira kenduta bialtzen dizut argazki bat eta zure erantzunak ezin du izan zure zakila. Majo, badago hor espazio bat. Maitia. Eta gero, Aner Peritzek behin esan zuen gauza bat, eta hau uste dut, gizonezkoen artean ere pixka bat hedatu beharrekoa dela, garbitu zakilak. Hori ere bai. Ez smegma argazkian gaizki, beti gaizki. Eta argazkitik kanpo ere bai. Bueno, ja, Baina, eske, bai, haserretu egiten gara Goizeko 11ak dira. Bai, egia da, ya están, eh? Eske, ba ez, baina haserretu, oso, ni haserretu egiten naiz, eta nola ja haserretu hori naizen Irungo alardearen, kontu honekin, zeharo haserretuta nago. Ea lortzen dugun hemen nola badatozen inauteriak eta guretzat ere egun, berezi xamarrak diren, ea lortzen dugun Iñigo Farapi Kooperatiboko kideekin elkarrizketa bat lotzea, beraiek egiten dutelako lanketa, jai berdintzaleen alde, herri askotan, aritu dira, eta ea beraiek kontatzen diguten, pixka bat, bueno, zer egiten duten eta zer behar dugun, ze uste dut hemen aipatzen ari ginen guzti honetan, gasolina, baina aipatzen ari ginen guzti honetan, badagoela gauza bat, lehen aipatzen genuena baita, espazioak, gureganatze, hori eta ze espazio, ez? Batzuetan badirudi borroka batzuek antzuak diruditela, festa, festa tontakeria bada, bueno, ez, festa sozialki da eremu oso oso garrantzitsu bat, festak eraikitzen du nortasuna, festak eraikitzen du komunitatea, festak edaten du asko tradiziotik eta jartzen ditu oinarriak baita etorkizunera begira, beraz,. Festa ere aldarrikatu behar dugu eta espazio horiek irabazi behar ditugu. Bai, eta gainera festak badu balio oso garrantzitsu bat hezkuntzari begira, ez? Azkenean kalera ateratzen garenean haurrekin, nerabeekin ari gara denbora guztian ereduak ematen, eta eredu horietan baldin badaude espazioa okupatzen eta zarata egiten bakarrik gizon zuriak eta emakumeak bazterretan kafea hartzen, ba hor ere arazo bat daukagu. Azken apunte bat daukat. Bai. Kontua ez dela soilik emakumeek espazioa irabazten joatea, baizik eta gizonek ere espazioari uko egitea, eh? Ez da... Bai, eta hor nik bukatzeko gonbidapen bat. Badago gauza bat oso kuriosoa dena, gizon gazte zuri batekin gurutzatzera baldin bazoaz kalean, eta parez pare baldin badator, ez apartatu. Osea, emakumea baldin bazara, ez apartatu eta txokatu arte joan, ze bera bestela ez da mugituko. Egia. Eta esperimentu hau zoragarria da, eta nahi baldin baduzu eta haserre baldin bazaude, fuerte txokatu. Hori da. Naia Alkorta, eskerrik asko. Zuei gonbidapenagatik. Eta laster arte. Eman buelta bat hemendik laster. Nahi duzuenean, ni hemen etxean bezala. Bagoaz aurrera entzuleok eta, bueno, ba, tradizioari ere begira jarri behar dugu, baina inauteriak Tolosatik haratago ere badaudelako, eta esan genizuen saiakerak egingo genituela. Bakioraino joango gara, dokumental puxka baten inguruan aritzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Arotza zuen alaba bat, zan herriko xarmangarriena, bi gizonek nahi zuten jabe izan, haren bihotzaz nola zan, zerdun, ende alaba, marinela maite dut aita, ez al dun ulertzen ezinezkoa da, jauntxoa ta hiretzat maitia. 2004garren urtean herriko historiaren eta tradizioaren leihoa zabaldu zuten hainbat bakiotarrek. Konturatzeko berezko jai eder bat ospatzen zutela antzineko herritarrek. Horrela ikerketa horretatik abiatuz duela mende bat galduriko inauteria berreskuratu zuten, Anarru eguna izendaturikoa. Antzinako inauteri horrek berreskurapen prozesua aitortu eta ospatzeko asmoz, Bakioko udalak eta Itsasalde dantza taldeak dokumental bat sustatu dute, eta otsailaren 6an bihar hain zuzen ere estreinatuko dute, arratsaldeko 7etan herriko probalekuan sartzeko doako txartela kulturetxean jaso behar dira, baina laster jakingo dugu ea geratzen diren ala tira, dokumentalak sortu duen komunitate mugimendu horrek ere pixka bat irentsi dituen aukerak. Hala izan zan, ezkontz behartua, aberatsik ez zirenan, eta guztiak dantzan, guztiak alai, mail ezberdin goaz. Zerdun, Eta guk gurekin ditugu Ana Artze Hormaza bultzatzailea eta Zubero Andres zuzendaria, dokumentalen inguruan gauza gehiago ezagutzeko, dagoeneko nik primizian ikusteko aukera izan dut entrevista hau prestatzeko, baina uste dut bakiotarrak ere gogoz eta gosez izango direla biharko estreinaldi hortarako. Zubero, Ana Artze, ongi etorri eta egun on bioi. Egun on, eskerrik asko gonbiteagatik. Bai, egun on bai. Bueno, aipatu dut biharko estreinaldi hori, aipatu ditut gonbidapenak kulturetxean lortu behar hori, ze nolako erantzuna izaten ari da dokumentala, ze nahiko, herritik herrira jaiotako dokumentala dela esan dezakegu. Hori da, justu orain eskatu dugu datu hori, eta momentuz herritarren 15ak jaso du bere sarrera, <laughs> ez da emaitza txarra, beraz, espektazio handia dago, baina oraindik be, soberan daude sarrerak, beraz, aukera daukate oraindik be, sarrera hori jasotzeko, ez bakarrik bakiotarrak, baizik eta zuek be, nahi baduzue, ba, noski gonbite hori luzatzen dugu. Bueno, aipatu dugu hemen historia eta tradizioaren leiho bat zabaldu eta pixka bat iragan hain zurrunekoan zegoen zerbait, ba, berreskuratzeko hautua egin zenutela. Nori piztu zitzaion eta nola, iragan gertuko hortara izango dut, ba, pixka bat, jotzeko bide hori Anartz. Bueno, uste dut horren erantzule ni naizela. Bai, bueno, hasita ginen ja, orain dela 2019tik, Datza taldetik, ba, apur bat, ihauteri herrikoiak ekartzen herrira, ez? Ordura arte ez zegoen holako ohiturarik, eta orduan, bueno, ba, Euskal Herriko beste leku batzuetako ihauteriak ekartzen hasi ginen herrira, ba, lehenengo urtean Lantxekoak, gero, ez dakit, Lapurdikoak, Zumerako maskarada atera genuen, eta momentu batean esan genuen, oie, eta ze momentutan iritsiko da ez gure txanda, ez? Zergatik ez gure aratuste propioak berriro aktibatzea. Eta bueno, ba, etxean aitarekin hitz egiten, aitak ja 86 urte ditu, eta berak esan zidan, jo, ba, ni umea nintzenean bakion alarru eguna ospatzen genuen. Eta esaten nuen, ui, orduan badaukagu, gurea. Eta bueno, ba, hari hortik tiraka, hitz egin nuen Iñaki Martiarturekin dela herriko ikertzaile bat, eta harek esan zidan ere bai, ba, badaukat, nik jasota orain dela 25 urte pertsona nagusiei anarru egunari buruz ez dakit zer, eta orduan, bueno, esan genuen, bueno, ba, hasi behar dugu hari honi tiraka, eta hori, ba, pertsona nagusiekin hitz egiten, eta haien oroimenak eta oroitzapenak eta batzen, eta, bueno, ba, hortik hasi zen, honi tiraka hasteko asmoa, bai. Dokumentalean kontatzen da, aipatzen da nola aitona amonei galdezka hasi zinaten. Nolabait transmisioa eten egin zen uneren batean, baina hor zegoen memorian, horregatik diot ez hain urruti. Bai, hori da. Bazegoen memoria, baina batzuen memorian, hau da, herriko pertsona nagusienen memorian bazegoen, baina bueno, gazteagoak garenak eta gaur egun umeak direnak, anarru hitza entzun ere ez genuen egin inoiz, ez? Eta bueno, deskubritu genuen, ba, herritarren parte handi baten buruan eta ahoetan, noiz edo noiz erabilita behar bada, ba, bazegoela eta bueno, ba, izan da ere berba horren berreskurapen prozesu bat ere bai. Bueno, ba, estreinaldia bihar izango da esan da bezala, eta guk Zuberoa eta Anartzekin jarraituko dugu entzuleok, bueno, ba, dokumental honen garrantzia azpimarratzen eta aztertzen, baina une batean etenalditxoa egin behar dugu, ba, goazelako estudio zentraletara ez, Bilboko estudiotara goaz, Itxaso Leon Kareagaren eskutik, azken ordukoa jasotzera, Itxaso, egunon. Kaixo, egunon, Iñigo, egunon entzuleok. Ba, azken orduko honetan kontatu dezakegu Pello Otxandiano EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak Osakidetzan iraungitako txertoekin gertatutakoari buruz hitz egin duela gaur goizean. Konpondu gabeko krisia dela dio eta osasun sailburua oraindik ez dela gai esateko zer kutxa egin duen zehazki Osakidetzan. Legebiltzarreko sarreran hedabideei egindako adierazpenetan Otxandianok deitoratu du gaur egun oraindik ere badagoela jendea, sektore kalte beretako pertsonak babes gabe daudenak larriak izan daitezkeen gaixotasunen aurrean. Eta osasun saila ez dela gai esateko fidagarritasun osoz zenbat jenderi eman dizkioten iraungitako txertoak, nortzuk diren eta zenbat diren. Beste kontu bat, Europako Parlamentuak bertan behera utzi du Carles Puigdemonten immunitatea eurodiputatu gisa aurreko legegintzaldian Junts per Catekin Clara eta Toni Cominekin Europako eserleku bat lortu zuten kontseilari horiei ere eragiten dien epaian. Epaiak ez du eraginik izango hortaz, Puigdemonten egoeran, ez baitzen aurkeztu Europako azken hauteskundeetan eta beraz ez du eserlekurik. Zalantzan jartzen du Angel Dzhambazki eurodiputatu bulgariarraren izendapena Voxen talde bereko kontserbadore eta erreformisten kide izateagatik. Alderdi politiko horrek immunitatea aztertzen ari ziren eurodiputatuen aurkako prozesu penala sustatu zuen. Eta amaitzeko beste aipagai bat gurean. Gasteizko epaitegi bat Ertzaintzaren EPEko azterketak Arkautitik Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan egoitzak dituzten oposizioak prestatzen, espezializatutako akademia batera filtratu ote diren ikertzen ari da. Ikerketa Arabako hiriburuko beste akademia batek aurkeztutako salaketatik sortu da, informazio pribilegiatuaren erabileraz ohartarazi baitu. Zehazki joan den astean Diario de Noticias de Álava egunkariak aurreratu zuenez, salaketa azterketa psikoteknikoan oinarritzen da. Eta beste kontu bat aipatuko dugu, gaur goizetik ari gara honen berri ematen, gaur goizaldeko 4:00 aldera. Bizkaia 725 errepidean Zornotzaldean sutea izan da eta itxita geratu da errepidea norantza bietan, ondoren errai bat ireki dute, oraintxe berriro esan dezakegu duela minutu eskas berriro ere errepidea itxita dagoela norantzko bietan sute horrengatik beragatik, adi beraz inguru horretan bazabiltzate, eta besterik ez gure aldetik oraingoz, 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, hauxe azken ordua, guk eguerdiko 12etan berriz ere egingo dugu informazio zerbitzuekin bat, baina aurrera egingo dugu, aipatu bezala, hementxe gabiltzalako Anarro egunaren inguruko dokumentalarekin. Anartz Zuberoa, hau pixka bat nahi erantzuek aukeratu nork erantzuten duen, baina dokumentalen egiten den hausnarketen artean ere badago bat oso interesgarria, nolabait ihauteri rurala eta landa eremukoa eta ihauteri urbanoa nolabait kontra jartzen dituena. Eta hausnarketa horretan badagoela, ez, pixka bat, lehen ere aritu gara hemen, Santa Ageda eta Agate dela Nahi Alkortarekin, herrito zaharra, Santa Agedan lurra astintze horretan, nolabait, esnatu beharra dagoela, lurra eta eguzkiari, ekarpen hori egin. Ihauteri rurala da, zalantzarik gabe, Bakio nolabait berreskuratzen ari zareten hori, eta tradizio hortatik eta mitologiatik tiraka, aritu zareten neurri handi batean dokumental hau osatzen, Zuberoa, pixka bat badagoelako, ez, jai honen atzean, pisu antropologiko eta, jatorrizko hori, ez. Bai, duda barik, nik uste dut, galdera importantea bota duela lehen, Anartzek esanez, zergatik eta zertarako, ez da, berreskuratu nahi izan dugu, gure ihauteri rurala ematen du nolabait modan jarri dela be bai, guztiok nahi dugula nolabait iragana berreskuratzea, eta nik uste dut dokumentalean galdera hori botatzen dela, zergatik eta zertarako. Gu bakiotar moduan badakigu zorte handikoak garela, baina askotan kanpotik esan behar dizute zein aberatsa zaren, ezta? Eta horregatik, nik nere buruan neukan eta Nartzi gainera komentatu nion, importantea zela Euskal Herriko aditu onenengana jotzea, jakiteko zergatik eta zertarako egiten ari garen hau. Azken finean identitateari buruz ari gara, antropologiek askotan, justu atzo egon ginen hizketan, eta zu ikusteko aukera izan duzu, Thierry Tuffo, antropologo lapurtarrak esaten du, ezta? Azken finean, ez da bakarrik gure tradizioa, da gure hizkuntza, gure poetak berreskuratzea, euskara, Olentzero, Santa Ageda, hori dana, identitatea da, eta oso importantea da mundu globalizatu honetan kokatzea nolabait. Orduan, azken finean, guk, edo, bueno, gure intentzioa izan da, hori, gako batzuk emotea, eta azken finean, herritarrek dute lekukoa, eta herritarrek ere erabaki behar dute, zertarako eta zergatik, guzti hau berreskuratzea importantea den. Ez dakit erantzun dudan zure galdera. Bai, aipatu duzu Thierry Truffaut eta uste dut hor, pixkat parean ere agertzen direla ez beste izen batzuk, Aizpea Leizaolarena, pixkat antropologiaren iskuspegitik eurak, baina, Joseba Aurkenerenak ere egiten du, ez, historia ikuspegitik eta mitologiaren ezagutzatik, halako ekarpena, dantza ere tartean dagoelako, nola ez, Oier Araolaza ere tartean, uste dut bildu dituzuela, ez, aditu eta jakituria ikaragarria duten, bai, gai hau nolabait aletzeko, topatzen ditzaketen, Zuberoa zuk esan duzu, onenak. Bai, hori da, pisua emotearren. Bueno, Anartzek ziur asko beste ideia badauka, gainera duda barik oso lotuta dago dantza euskal ihauteriekin, ez da? Bai, eta azkenean, kanpoko aditu hauek eman diguten ikuspegia ere bada, ekartzea guk herrian egin dugun berreskurapen hau, Bakioko herriak egin duena Anarro egunaren inguruan, baina apur bat erakutsi hau gai universala dela, ez? Egia da, badaudela, aratuzte bakoitzak badaukazala bere berezitasunak, baina fondoan dagoena, kontzeptu berdina daude, ez? Fondoan, sinbolo berdinak, gauza berdinei erantzun beharra, eta horrek bat egiten du, Europako mendebaldeko edo, ihauteri, edo landa eremuko edo ihauteri rural guztiekin, eta, apur bat, Dokumentalak badauka ikuspegi unibertsal hori ere bai, ez? Ez zaio interesatuko bakarrik Bakioko Arnarro egunari buruzko berreskurapenean jakin nahi duenari, ez, osea, hau interesatuko zaio, ba, orokorrean, zurak esaten zuen moduan, bueno, ba, ikuspegi unibertsala daukan horri, ez. Badago nire ustez beste hausnarketa garrantzitsu bat dokumentalean eta uste dut lotuta dagoela, ez, lehen Anartz, zuk plazaratu duzun galdera eta Zuberoak neurri batean ere erantzun duen horrekin, eta da komunitatearen eta herriaren garrantzia hori, alegia ze garrantzia aitortzen zaion ospatzen den horri, ez, komunitateak ze aitortza egiten dion gertakariari edo ospakizunari berari, ez, hor denak hartzen duela zentzua nolabait. Bai, azkenean, ihauteriek bazeukaten eta badaukate bere funtzioa eta gizarte funtzio bat zen, ez? Azkenean, aurre egin behar zioten arrisku bati eta arrisku hori egiten zioten aurre modu kolektiboan. Gaur eguneko gizartean, are garrantzia handiagoa dauka, ez? Holako ariketa, holako dinamika, holako errituak egiteari, ez? Bueno, badakigu, gaude gizarte guztiz globalizatu eta individualista batean, eta ematen du, bueno, ba, aurrean ditugun arrisku horiei, ba, ez? Norberak egin behar diola aurre, ez? Bere gauza hauei. Eta, bueno, ba, ariketa kolektibo hau oso garrantzitsua da, ba, komunitatea ehuntzeko, ez? Komunitatea saretzeko, eta bueno, badauka apelazio bat ere bai, ez? Bakioko identitate propioari, zurak esaten zuen, ez? Berezko identitate horri badauka apelazio bat, eta nik uste dut hor bat egiten dugula kolektiboak eta komunitateak, eta, bueno, ariketa kolektibo moduan nik uste dut oso garrantzitsua dela. Ekarpen antropologikoa da, ekarpen historikoa da, eta baita ekarpen linguistikoa ere, ze anarru, bueno, bihurtu da, gure hiztegietan kokatutako hitza, eta hor ere hausnarketa oso ederra dago dokumentalean. Bai, Bai. Bai, guztiz, azkenean, gaur egun, niri satisfakzio gehiena ematen diena da, gaur eguneko ume guztiek jakintza daukatela ja, anarru berba, baina 70 urtetan ez da erabili izan herrian. Eta bueno, ba, hizkuntza aldetik berezko berba bat eukitea, eta jo, gaur eguneko ume eta gazteek zalantzan ez dute jartzen hori hor dagoela ja, ba, bueno, ba, berrogei eta tanto urte ditugunentzako, ba, oso berreskurapen garrantzitsua da, ze guk orain dela gutxira arte ez dugu honen berri izan, ez? Eta orduan, ba, bueno, egia da, zubilan hori egiten duela ere berreskurapen honek, eta hizkuntza aldetik, zalantza barik oso garrantzitsua izan dela. Bai, bai. Bai, nik kuriositatea daukat hitzarekin, ez, narrua hitzarekin. Hemen behin aipatu genuen narren xif, eroen, txalupa eta narratx hitza Bergaran agertu zela, como galtzerdi oso luzeak eta arrastaka erabiltzen zituena, eta ez dakit kuriositatea daukat, ea, badakigun nondik datorren narrua hitza edo etimologia. Bai, horri buruz hitz egiten da dokumentalean ere bai, Iñaki Marti Artuk herriko ikertzaileak badauka teoria bat, ez dakigu horrela, baina teoria, hipotesi bat dauka, eta berak lotzen du ardiaren narruarekin, ez? Anarrua lotzen du, ba, bueno, azkenean anarruek, janzten zuten bere garaian inguruan zeukaten edo zer, ez? Baserrian hartzen zituzten, ez dakit, izarak burua tapatzeko, hori, zakutelak edo oihalak, ardi narruak ere bai, eta berak lotzen du, ardinarru, horrekin, bai. Bueno, Kalakanen musika entzuten ari gara, Zuberoa, hau ere izan da, ba, bueno, dokumentalari egindako beste ekarpen garrantzitsu bat. Momentu batzuetan, batez ere hasieran badago, ez, fikzionatzeko joera txiki bat ere, bueno, hainbat elementu uztartu dituzue eta azkenean, bueno, dokumental sendo bat, osatu eta estrenatzeko prestatu. Bueno, xumea da, baina nik uste dut, gu pentsatu genuen, nolabait, gainera beste egunean hemen herrian egin zidaten elkarrizketa batean esaten nuen, ez da? Nire 9 urteko alaba, nola nire 80 urteko amak, nola nire koinata atzerritarrak ulertzeko zerbait izan behar zela. Orduan, saiatu gera gauza arina egiten, nahiko telebista formatokoa, momentu batzutan umore pixka bat dekona be bai, ba, fikzio momentu hori be bai, badakigu askok barrez lehertuko direla, azkenean be agian, ba, negar pixka bat ere egiten dugu, denetarik dago, gauza arina egin nahi genuen, baina esan bezala pisuarekin. Orduan, azken finean, ba, Euskaltzaindiak adibidez, edo Labayru Fundazioak hitz hori jasotzea, edo aipatutako aditu horien, iruzkinak izatea, ba, lagungarriak dira, Duda barik. Edozein kasutan, tradizioari buruz ari garela eta bat, beste bi hausnarketa importante egingo nituzke nik. Alde batetik, tradizioa gauza bizia dala, une oro eguneratzen dala, orduan, gaur, batez ere, bueno, Anartzen eskutik, baina, bueno, herriak, anarro egun hau proposatu du, baina agian, etorkizun batean beste anarro egun ezberdina, ateratzen da, eta hori be, oso importantea da. Bestetik, gainera, lehen egon zarete, emakumeen paperari buruz hitz egiten, eta kasu honetan, nik harro nago, egindako lanagatik, zeren duda barik anarro eguna eta dokumentala, dokumentu feminista da, emakumearen paperari buruz ere hitz egiten dugu, eta oso gauza interesgarriak esaten dira. Eta azkenik Alakanera bueltatuz, esan behar dugu bihar, zuk entzuteko aukera izan duzu, baina bihar, herritarrak entzungo duten, abesti hori bertsio esklusiboa da eta dokumentala bezala, herritarrekin opari partekatua. Opari hori partekatzeko aukera bihar esan da bezala entzuleok, arratsaldeko 7etan, Bakion, baina esan da bezala Bakioko herritarretatik askoz haratago ere, antropologian, etnografian, gure historian, beste hainbat esparrutan interesa duen orok edo inauteria, bere jatorrian eta bere, iraganean nola bizi izan dugun herri bezala ulertzeko moduko dokumentala duzue, eta, sarrerak eskuragarri dira, doako sarrera horiek, txartelak nolabait esango dugu, gonbidapenak, kultur etxean, probalekuan izango da arratsaldeko 7etan dokumental hori, eta bertan, elkarrekin, aritzeko, elkarrekin hausnartzeko eta gozatzeko aukera izango duzue. Anartz eta Zuberoa mila esker bioi gaur, guretzat tartetxo hau hartzeagatik, eta gozatu biharko estreinaldi hori. Eskerrik asko, zuen zain izango gara? Hori da, zuei eskerrik asko laguntzearren. Mila esker. Entzuleok, aurrera egingo dugu segituan, goizeko 11:15 ditugun, honetan, dagoeneko gure hurrengo gonbidatuak ere zai ditugulako, eta segituan, hau ere maite dugun, gaia dugu, eta segituan, izango gara. Imanol Ituño eta Mertxe Gilekin, hizketan, farolin eta zarambolas, giro horretan. Gelditu hementxe gurekin, Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on, Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztienak animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Sekula nuela erreko, zin egin nuen. Ta zigarroa eskutan nabil hitz hauek idazten. Betidanik esan dut, umerik ez nuela nahi. Ta nere neska urdun dagoela esaten etorri zait. Gasteizen zeledon izatea, Tolosan inauteri zale kuttuna, Donostian urrezko danborra, Lekeition kaxerrankako dantzaria izatea, edo zure auzoko txupinazoa botatzeko aukera izatea. Ohore handiak dira horiek. Ilusioa eta ardura puntu bat sentitu dezakezu. Aurrekoek nola egin duten ikusi, zuk zer eskaini nahi duzun aztertu. Egiten duzuna, egiten duzula ere, gauza bat argi dago. Zure bizitzak dirauen bitartean beti esan ahalko duzu, ni Zeledon izan nintzen, ni kuttuna izan nintzen. Edo gu, Farolin eta Zarambolas izan ginen. Fidatu gure hitzetan. Hainbeste alditan esan da batzutan edan da azkenean beti gezurretan arabar bikotea kantxan beti. Farolin eta Zarambolas Bilboko aratustetako pertsonaiak dira. 1979. urtean sortu zituzten konpartsek eta urtero ordena botxotarrak bi pertsona esanguratsu aukeratzen ditu haiek gorpuzteko. Aurtengoak aukeratuta daude eta Imanol Ituño eta Mertxe Gil izan dira hautatuak. Eta orea handi hau eta zoriontasun hau elkarbanatzeko gurera gonbidatu ditugu. Egun on, bikote. Kaixo, egun on. Egun on. Aizue, beti esango duzu, orain ja betirako Imanol elegante. Bizitza guztirako zuek izan zaretela Farolin eta Zarambolas. Egia da, bueno, zerrenda luzea da, urtero aukeratzen dira hola bi pertsona, bi pertsonaia hauek gorpuzteko, baina jo, ni harro eta gustora nago, ni aukeratu izanaz, bai. Nik jakin nahi dutena da, nola izaten den prozesuko azken momentu hori, hau da, zuri e-mail bat iritsi zitzaizun, telefono dei bat, aurrez aurre esan zizueten, nola izaten da? Bueno, niri pertsonalki deitu egin zidaten, telefonoz deitu zidaten, eta gero, bueno, WhatsApp bidez ibili ginen ere hizketa, claro, gaur egun horren modernoa gara ja denbora guztian konektatuta egon behar dugula, baina egia da, lehenengo harremana telefonoz izan zala. Zu, Mertxe, zure kasu nola izan zan? Niri bidali zidaten mezutxo bat Golokara, Golokako emailera, Mertxeren telefonoa eskatzen. Eta gero deitu, bueno, erantzun nien, eta gero ja deitu zidaten telefonoz be bai. Bale, osea, prozedura oso korrektua, lehenengo antzerki taldeari, eta, claro, pertsona bera da, baino, beraiek bazpare pauso guztiak bete zituzten, ez? Bai, horixe, halaxe izan zen. Pues, esan behar da, Imanol Ituño, bueno, mago ospetsua, aspalditik, eta bueno, Mertxe Gil, ba, Goloka antzerki taldeko kidea, aspalditikan ere bai, bi referente, bueno, arte eszenikoetan, bat magiarekin, bestea aktore txotxongiloekin eta bar, eta ez dakit, uste dut, ba, errepresentante onenak edo egokienak, Farolin eta Zarambolasen papera betetzeko. Bueno, behintzat merkeenak bagara, ez dakit egokienak, merkeenak bai. Ilusioa izango sentituko duzue ziurrenik, baina ardura ere bai? Bueno, bai, bada, azkenean zure hiriaren irudi zara, ez da? Osea, aste batez bada ere, nolabait, egongo gara hor, saltsa guztietan sartuta, ez dakit jendeak agurtuko gaitu, ez dakit, egongo gara hor, bai, hori, gure hiriaren irudi bezala, eta inauteriak, beste alde honetatik, gozatzen. Bueno, kontatu beharko dugu agian, ezagutzen ez dutenentzat prozesua, orain ja zuek, aukeratuta, otsailaren 12an ostegunean, kale jira bat egingo dela eta zuek, ezagutzera, emango zaituztetela, o Farolin eta Zarambolas ezagutuko ditugula, bi pertsonaia ikoniko hauek izango direlako protagonistak, bai ostegunean eta ostiralean. Osteguneko kale jira Arriagatik abiatuko da 6:30etan, eta maskara trukea, egingo duzue oker ez banago 7:30ak, aldera, eta hurrengo egunean izango da Farolin eta Zarambolasen atxiloketa eta pertsona horien epaiketa. Imanol, zer sentiarazten dizu honek? Ze hain justu atzo eduki genuen irratian abokatu bat, esanez, epaiketen aurrean ikerketa batek diola, antsietatea igo egiten dela, antsietate kopuruak igo egiten direla. Zu zer moduz zaude? Bueno, nik, badakit epaiketa nola bukatuko den, beraz, antsietate puntu hori ez daukat, gidoia irakurri dudalako. Baina, Ere ez da sekretu bat, hau da, urtero bukatu berdin bukatzen da. Bi pertsonaia hauek epaitu egiten dira eta zigor gorena jasotzen dute. Eta gogo handiz, itxaroten ari naiz egun hori, azkenean bada, ez dakit, bi pertsonaiek izaten duten holako unerik gorena dala esango nuke, ez? Osea, antzerki bat egiten da plaza berrian, hor, Bilboko bihotzean, Bilbo zaharreko bihotzean, eta, bueno, jendez gainezka egoten da, eta bada niretzako hola momenturik kuttunena. Bueno, pixka bat, egingo nukeela rekorrido pixka bat, o gehiago ezagutu, nik ezagutzen ditut biak, baino Mertxe adibidez, noiztik goloka, jo, ez dakit, nik uste dut, ni goatzen naiz juten ginenean, ez Zugarramurdira, bueno, han topaketa egiten zela txongiokin, eta abar, euria ari du, handikan, zemuz dijoa goloka. Ba, goloka aurrera doa, oztopoz, oztopoz, baina aurrera doa. Hori, ba, goloka 83an sortu zen, edo gutxienez, handik dago lehenengo txekeak, beti esaten dute hori, lehenengo txekea 83koa da, orduan, handik aurrera, ba, muga hori jarri zuten. Eta aurrera goaz, bai, ba, urtean zehar, ba, kalez kale eta antzerkia egiten, eta bueno, ba, pena handiz, gure Andoni, ba, golokako alma materra, ba, utzi zigun orain dela 4 urte, eta baina hala ere aurrera, berari esker aurrera goaz. Bai, goatzen dut Andonina, eta bai erreferente hutsa guretzat ere. Bueno, eta nik hori esan nahi dut, ba, hau be bai, hau omenaldi bat izango dela berarentzako. Omenaldi polita gainera. Ba, beida ze kasualitate, ez? Osea, 83n sortzen da goloka, 84en jaiotzen dira, Farolín eta Zarambolas, ofizialki, eta Imanol ez zan ez da jaio oraindik. Eta, a ber, nola pasatzen da, galleta kaja batetik, Farolín izatera, Imanol? Ba, egia esan behar badizut, inoiz espero ez nukeen zeo zer gertatu da. Nik ez nuen espero holako, ez dakit, errekonozimendua edo horrelako, ez dakit, hola nire izena aipatzea horrelako, nik imaginatzen dut, ez, ez dakit nolakoak diren batzar horrek, baina holako gauzak aukeratzen diren batzar horietan denak horrela batuta nor deituko dugu? Edo deituko dugu Valverde, ez, Valverde ez, igual Nico Williams da norbaitek, ez, zergatik ez Imanol, claro, nik hor erdian, ez dio, zer pintatzen dut hemen, osea, niretzat, ez dakit. Orduan, jope, hunkigarria da, bueno, askotan esan izan dut, niri gustatzen zaidala da, ez niri ematea baizik eta mago bati ematea, hau da, magiak de repente, bueno, ba, nolabaiteko oneritzia jaso duela gizartearengan edo holako festa batean, ba, mago batek ere zergatik ez parte hartu dezakela, ez da? Ez dakit. Aktore batek edo zuzendari batek edo beste batek hartu dezaken bezala, ba, mago batek ere paper hori hartu duela, eta hori, ba, ez dakit, nolabaiteko magia, dignifikatzeko edo nolabaiteko berdintasun batera heltzeko, nik uste, ba, polita dela. Bai, uste dut, orain dela 12 urte hola irabazi zenuen, bueno, estatuko magia txapelketa hura, bueno, galleta kutxarekin, orain dela beste urte batzuk eta Ramperen obra batzuk idatzitakoa eta izugarrizko, ez dakit, esperientzia ikerketa berreskuratzeko Ramper bezalako figura eta paiaso, bera, esate dute, bai, epaituta izan zela, eta bueno, hor badago, bueno, badaude, ez, horrelako albiste ez dakigu benetakoak edo ez, edo, baina bueno, epaiketekin paiaso bat, ez dakit lotura baukazu behintzat. Bai, batez ere paiaso den aldetik, epaiketekin baino, bueno, orain epaiketa jasoko dudan arren, bai, egia da. Vale. Ba, nik, osea, benetan, enbidiaz, osea, ikusi nuenean, albistea, ba, oi, ez dakit, iruditzen zait oso polita, ba, bueno, nola berreskuratzen, ba, frankismo eta gero nola berreskuratu ia inauterik hainbeste lekuetan, batzuk tradizioz, tiratzen, beste batzuk tradizio berrik sortzen, eta hau izango zan kasu. Aipatu behar da, bai, Bilboko konpartsen lana, ez? Mertxe? Mertxe eman. Bai, Mertxe. Ez que, moztuta entzuten dut, ta, ba, bai, bueno, hori, lan handia egin dala berreskuratzeko inauteriak, bai, egia esan da, hori, konpartsek lan handia egiten dute dana prestatzen, bai, mozorroak, desfileak, koplillak, lehiaketak, Elkarlanean udalakoarekin, baina hori, ba, nik uste dut konpartsak dira hori berreskuratu direnak inauteri horiek. Eta polita da hori guztiok hor ateratzea kalera, ba, konpartsa handi baten moduz, bai, denok batera. Ba, disfrutatzeko, ba, salatzeko salatu behar dena, ze momentua da, eta bueno, pues, disfrutatzeko eta partekatzeko, ba, esparru hori eta kalea berreskuratzeko apurtxu bet ere. Eta zuk, Imanol, adibidez, nabaritzen da kanpotik urtez urte nola joten da handitzen Bilboko inauteria? Hori, esan izan dugu beste elkarrizketa batzuetan, ez dakit beste tokietan ematen den, Bilbon, bueno, inauteriak ja zapatu honetan ez dira hazten, baina zapatu honetan guk badaukagu gure farolin eta zarambolaz bezalako lehenengo aktu ofiziala. Eta da, koplilla lehiaketen epaileak izango gara. Begira, alde horretatik epaile izango gara, baina beste, hoixe, epaile izango gara epaiketa batean, ez epaituak, baizik eta epaile. Orduan, claro, Bilbo den harroputzarekin, da farolin personajea oso harroputza da, oso bilbotarra bera. Claro, Bilbon gertatzen da auzoetako inauteriak beti direla aste bat lehenago edo aste bat geroago. Hau da, hemen nahi ezkero 3 astez egon zaitezke mozorrotuta. Jendea kaletik arraro begiratu gabe, esan nahi dut. Orduan, nik uste handitze hori azken urtetan geroz eta handiagoa dala. Ez dakit ere ni aita nazenetik ere umeak ditudanez, ba, umeei ere mozorrotza gustatzen zaienez ere, ba, adiago nagoela horrelako gauzetara, baina hoixe, osea, nahi ezkero 3 astez inauteriak badituzu hementxe. Hori da bilbainada handia. Ba, oso ondo, ekipo, oso plazerra izan da guretzat farolin eta zarambolas ezagutzea. Nik aitortu behar dizuet, ez nituela ezagutzen, egia da parrandara Bilbora ez naizela asko joan nere bizitzan zehar, baina oso polita iruditu zait eta zuentzako sekulako ohorea baita ere, ba, horrelako paper bat lortu izana, beraz, bueno, hemendik zorionak eta maiz zer esango diogu disfrutatzeko. Ba, bai, eta bueno, farolini beti harago eta zarambolasi gozatu ahal duzun bitartean, carpe diem. Sí. Bai, mila esker. Bai. Bilboko inauterietara. Hoi. Badaukagu Bakion dokumentala ikusi beharra, Bilboko inauterietan egon beharra, Tolosako inauterietan ez bagaude akatzen gaituzte. Hitzordu gehiegi. Bai, disoziatzeko momentua. Urte osoko inauteria behar dugu. Bai, egia da. Agian beste antolakuntza bat egin behar dugu eta urte osoan zehar inauteriak. Bikote mila esker eta laster arte. Agur. Agur. Asko, agur, ondo izan. Norena da idazten dugun historia. Norena ote da idazten dugun historia kantatzen duzunek Moonshine Bagonekin eta hementxe orainari kantuarekin egingo ditugu hurrengo 3 minutuak. Bagoaz, Bakiotik Bilbora joan gara eta Bilbotik, ba, Iruñaraino. Hormetan marraztuko ditugu galderak. Erantzuna ekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil dantzan. Sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzat etxeak eraikitzeari ekin. Herri baten barruan ta hizkuntza batekin, ekin. Hormetan marraztuko ditugu galderak. Erantzun hau ekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil dantzan. Sukaldean plazan. Sukaldean plazan. Bizitzeko modu bat. Bizitzeko modu bat. Hormetan marraztuko ditugu galderak. Erantzuna ekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil dantzan. Hormetan marraztuko ditugu galderak. Erantzuna ekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil dantzan. Sukaldean plazan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ba, entzule, goizeko 11:34 ditugun honetan, guk gauza pare bat dauzkagu egiteko. Lehenengoa, oso garrantzitsua, hementxe dagoeneko entzungai dugun Imanolen urtetako bertsoa entzutea. Baina pixka laburra geratu zaio Gorkari, 20 segundutxoko audio bat ikusten ari naiz hemen. Bueno, ba, hauxe Gorka Santestebanek Imanol González Gurrutxaga lankideari, bere urtetan bidalitako bertsoa. Zorionak, gure Imanol Gurrutxaga zorionak, zure urte betetzean zorionak, zine zuzendaria da gure Imanol, zorionak. Hombre, Gorka, hori bertso bat baino. Ez, hau da bertsio bat. Kantu baten bertsioa zen, bai. Baina ondo, ondo. Bertsioa, baina egia da, Imanoli buruzko bi gauza garrantzitsuenak aipatu dituela. Bueno, hiru bat, bere izena ondo, Imanol. Bi, bere urte betetze eguna dela, eta hiru, zinema zuzendaria dela. Zertarako Kontzeptua gehiago? garbi. Garbi, zertarako gehiago? Aizu, Hiru horiekin nahikoa. Eta gure entzulentzat beste sorpresatxo bat daukagu. Ah, bai? Ze ez dakit Goiuri ezagutzen duten, nik uste baietz, ze dagoeneko oso ezaguna da, Abraham Cupeiro musikaria. Ah, pentsatzen nuen, esaten ari zena, ea Goiuri ezagutzen duten. Ez, ez dakit Goiuri, koma, ea gure entzuleek ezagutuko duten, koma. Abraham Cupeiro, instrumentista zoragarria da, gure saioan bigarren kafean izan zen duela 3 urte jada. Bai. Artean oraindik, Espainiar telebistako saio ezagunenetan ibili gabe zegoenean. Folk musikaren aitzakipean ekarri genuen ona eta oso polita izan zen, pixka bat sorpresaz izan zelako, Abraham Cupeiro hemendik dabil, etor dadila gure estudiora, hementxe. Horrela, egiten ditugun gauza horietako bat izan zen, ez? Dantzariekin etorri zen? Datorrela, Dantzariekin etorri zen? Ez, etorri zen, esango nuke, Sabela Camaño akordoilariarekin, gurera bakarrik etorri zen. Gurera bakarrik etorri zen? Ez dakit Sabela eta etorri ziren. daukat dantzari bat buruan. Bueno. Bueno, ez dakit, baina, bueno, garai bateko instrumentuak berreskuratzen ditu, ez dakit, mendeak dituzten instrumentuak, sonatuarazten ditu, eta gainera badakigu, film handietan eta soinu bandetan ere parte hartu duela. E cando vas conmigo camiñar, mírasme de reollo en eses ollos quero acordar. Mírasme de reollo en eses ollos quero soñar. Abraham Cupeiro musikari galiziarra da, Lugokoa, Sarriakoa, eta, bueno, guretzat bideo bat ere helarazi du Euskal Herrira jotzera datorrelako. Kaixo lagun euskaldunok, Abraham Cupeiro naiz, eta datorren otsailaren 20an, Tolosako Leidero antzokian izango nauzue, Ahaztutako soinuak proiektua aurkezten, Zibran Seixo biolin jolearen eta Marta Cubas akordioilariaren laguntzarekin. Han ikusiko garelakoan. Ba hauxe Abraham Cupeirok helarazi digun mezua, eta Euskal Herrian izango da bai, Tolosan otsailaren 20an, beste data batzuk ere baditu aurrerago, baina gertukoena horixe 15 egun barru Tolosan izango da, eta guk entzuleok datozen egunetan gaurtik hasita, haren kontzerturako zozketa martxan jarriko dugu, eta sarrera bi lortzeko aukera izango duzue. Benetan flipatzeko moduko musikaria, inoiz ikusi ez dituzuen instrumentu eta instrumentu hauek dituzten berezitasunak gozatzeko aukera. Eta guk bertan egotea nahi genuen, eta Abraham Cupeiro dagoeneko lagun bihurtu zaigunez, esan genuen, aizu Abraham, bidali guzu bideotxo bat guk sareetan kokatuko dugu, eta zozketatxo bat egingo dugu, gure entzuleak ere zurera gonbidatzeko. Entzun, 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 lamento kantuan, hemen igual 3 o 4 mende dituen trompeta edo prototrompeta moduko bat, haize instrumentu bat jotzen ari da. Entzuleok Abraham Cupeiro Tolosan Euskal Herrian izango da datorren otsailaren 20an, eta guk bertara gonbidatu nahi zaituztegu, beraz gure sareetan, gure lehiaketan parte hartzeko gonbita segituan helaraziko dizuegu egunotan, eta jarraituko dugu haren inguruan hizketan, eta saiatuko gara gure saiora ere haren instrumenturen bat ekartzen eta pixka zuek fliparazten, ze benetan flipatzeko moduko da Abraham Cupeiro, eta oso oso musikari gomendagarria. Oso berezia, oso zaila haren pareko ezer topatzea eta Euskal Herrian egote horretan, aitzakia hau edo aukera hau baliatzea, nahi genuke eta horregatik ekarri dugu gurera. Aurrera goaz, esan dugu Bakiotik Bilbora, Bilbotik Iruñera goazela eta bagoaz segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Hay un parque en mi Pamplona que yo quiero recordar. Florecí con los cerezos de aquel bonito lugar, de aquel bonito lugar. Siempre guardaré los besos, los primeros. Nolakoa da Iruña eta nolakoa zen duela 25 urte? Desberdina oso. Hasteko biztanle kopuruari dagokionez. Gaur egun 213.526 iruindar daude eta duela 25 urte 180.000 inguru ziren. Hazi egin da hiria eta hiriarekin biztanleentzako espazioak. Pentsa, ez ziren guretzat hain garrantzitsuak diren bi espazio existitzen, Laba sarea edo Baluarte. Zer gehiago? Ez ziren guretzat hain mugarri izan diren bi gertakari oraindik gertatu. Nagore Lafayen hilketa eta La Manadaren talde bortxaketa. Pregunto si en Japón una niña llorará. Baina tira, desberdintasunak askoz ugariagoak dira eta horregatik Monodrama Teatrok larunbatean estreinatuko du bere azken sorkuntza eszenikoa, Iruña 2.0. Iruñak azken 25 urteetan izan duen bilakaerari buruzko lana. 7:00 Nafarroako Antzerki Eskolan izango da lehenengo emanaldia eta Itxaso Etxeberria gonbidatu dugu gurera obraz hitz egiteko. Egun on, Itxaso. Egun on, zer moduz, ze polita, ez? Hasiera hori Amaiaren Yamaguchirekin. Oso aproposa, hemen gu giroan sartzeko, hantxe gu, sentitzen gara Yamaguchiko aulki batean eserita bageunden bezala. Bai, bai, primeran gainera, bueno, obran agertzen da, bueno, aipatu dituzuen gertakari historiko horiek, eta baita ere abesti hau, orduan izan da, como, ostras, ze polita. Ze ondo, Ze ona. ze ondo, ze ondo. Bueno, galdetu diguzu guri, ea ze moduz gauden, baina guk galdetu behar dizugu zuri, zer moduz zauden, ze larunbatean gaur da, otsailak 5, otsailaren 7an izango da estreinaldia, ordu gutxi ja, ordu gutxi falta dira, urduri zaudete? Bai, bueno, pixkat urduri gaude, baita ere gogotsu, eta, bueno, preestreinaldi moduko bat egin genuen duela hilabete eta piko, Etxaurin, Nafarroako herri batean, eta orduan horrek ere lasaitasun puntu bat eman zigun, ikusi genuelako, ba, bueno, nahiko ongi funtzionatu zuela publikoarekin. Aldaketak egon dira, eta, bueno, pues hau izango da benetako hori ez froga, baina ongi gainera atzo etorri ziren Alaitz Institutuko, arte eszenikotako ikasleak, eta ere, ba, primerakoa izan zen ere, haien harrera, orduan, bueno, pues, horrek lasaitzen gaitu, baina, bueno, pues, pixkat urduri bagaude, noski. Bueno, aipatu duzu guk ere esandako gertakari historikoak ere agertuko direla, Yamaguchi abestia ere agertuko dela, baina hemen abiapuntua tximino bat da, Charlie Tximinoa. Zein da Charlie? Ba, iruindarrak, ez garen ontzat eta ezagutu ez genuen ontzat, baina hemen Mai daukat nere parean, eta Bai, Maik esaten du ni goatzen naiz, baina bueno, utziko dugu Itxaso kontatzen, nik gero, bueno, gauzatxo bat zergatik dator nire burura Charlie kontatuko eta bai. Bueno, Itxaso, orduan zein da Charlie? Bai, ba, bueno, Charlie, hemen Iruñan oso famatua izan zen tximino bat da, eta, bueno, Charlie tximinoa takoneran zegoen, kaiola batean sartuta, printzipioz, hori gerora gertatu zen, ez? Hasiera batean, etxe batean, Mercaderes kaleko etxe batean familia batekin bizi zen tximinoa. Eta, bueno, familiako beste bat bezala bizi zenan, baina, bueno, azkenean gero egoera ja, ba, pixkat, deserosoa edo, bueno, pues, zailagoa, suertatu zen, eta orduan eraman zuten udaletxera eta udaletxeak erabaki zuen, ba, takoneran jartzea. Eta, bueno, pues, fama handia izan zuen, 80garren hamarkada horretan, ez, jendeak, claro, imaginatu, ez, ganberriko guztiak, Iruñeko ganberro guztiak eta ganberrika guztiak, pues, hurbiltzen ziren, eta, pues, egiten zizkioten putadikak, eta orduan bera ere, ba, bueno, estres horren barnean, ba, baita ere zegoen pixka bat, gogorra izan zen Charlierentzat seguro bere bizitza takonera parkean. Ze, bueno, ze, nolabaiteko baita ere, tortura modukoa jasotzen zuen ere, ez? Ze azkenean, bueno, berak fama du baita ere, pues, kentzen zituelako gauzak, betaurrekoak, bueno, pues, masturbatzen zelako jendaurrean, eta, bueno, ez? Baina, claro, imaginatu, pues, jendeak sartzen zion ziria askotan, orduan, claro, bere erreakzioa ere izan zen, pues hori, potentea. Eta azkenean, ba, gaixoa benetazko bertsioa da kaiola batean hotzez hil egin zela. Baina guk obran nahi izan dugu berreskuratu eta beste, bueno, Kafkaren Informe para una academiaren historia ere hori horretan oinarrituta, ba berriro ere bizitzara bueltatu eta hitz egiten duen tximino batean, bilakatu nolabait. Karabi, karaba deitzen dena. Eta lekuko ezin hobea, Iruña kontatzeko nik Charlikin nire harremana, bueno, nire zea da, goatzen naiz, betaurrekoena, masturbaziona, hori, bueno, askotan komentatzen zala, ba, San Ferminetan, eta bar, eta goratzen naiz, ziurtatu mesedez, baino, Escribá de Balaguer, bueno, ez dakit, beatifikazioa eskatu zutenean, eta Cojón Prieto y los Guajolotes, kontzertu bat egin zuten, eta bukatu zuten Kaiolandoan kantatzen Sacaremos a ese mono de la jaula, eskatzen Charliren beatifikazioa. Horrela da. Halaxe da, eta halaxe kontatzen dugu gure obran ere. Ze hau gainera, osea, oso fuertea da, ze, claro, preestreinua egin genuenean Etxaurin, jendeak ez zuen, ez zekien non hasten zen fantasia eta zein zen egia, ez? Ze eske, zati hau da oso fantastikoa, ez? Baina hala izan zen, osea, justo Escribá de Balaguer, ez? Monseñor Escribá de Balaguer beatifikatu behar zutenean, ba, Tximoa desagertu zen, ez? Hil egin zen eta desagertu zen. Orduan, claro, imaginatu hori, ez? Iruñako hori iruditegi fantastiko horretan, eta gainera Eskroto eta Gabilan eta guzti hauek zegoela, zeudela hor tartean, eta zeudetela, bueno, umore nahiko azido batekin, ez? Zeudela hor jolasten, ez? Ba egin zuten hori pro beatificación, ez? Romería pro beatificación. Orduan hasi ziren, ba, Iruñetik hor, romeria moduko bat egiten, saiatu ziren ere, Nabarreria enparantzan hor, bo, plaka bat jartzen bere omenean, eta egin zuten hori, sacaremos a ese mono de la jaula, abesti hori, ez? Eta, bueno, berreskuratzen dugu ere, ze da, osea, ikaragarria. Bai, bai. Bueno, Itxaso, gu zurekin ari gara hizketan, baino lantaldean, hiru zarete, ez? Angel Garazi eta zu. Jakin nahiko nuke, zuen artean ere, Iruña bera bizitzeko modu desberdinak izango zenituzten, ez? 25 urte hauek ez dituzue berdin oroituko zuetako bakoitzak. Hori da, hori oso polita izan da, ez? Ze azkenean, bueno, konturatu gara, modu asko daudela Iruña bizitzeko, belaunaldi bakoitzak ere modu batean bizitzen duela, bueno, hiria eta gertakariak nolabait, ez? Zuzendaria Angel Sagüesek, baditu, 78 urte, Garazi San Martinek nire, bueno, beste aktoresa, 38, eta nik 30. Orduan, claro, azkenengo 25 urte hauek batzen gaituzte, ez? Baina modu oso ezberdin batean, ez? Adibidez, Nagorerena gertatu zenean, ez? Ba, ni 13 urte nituen, eta ez da berdin, ez? Bizitzen ere, Garazi, bueno, pues ja, bazituen ja 20 piko, orduan, desberdina da, ez? Eta hori ere plasmatu nahi izan dugu, edo plazaratu nolabait ere obran. Eta baita ere, hori ikusi dugu interesgarria dela, ez? Bakoitzak modu batean bizitzen duela hiria eta gertakariak, eta polita izan da bai deskubrimendu hori, eta horrekin ere jolastu dugu. Ze ona, hiriari egindako omenaldi bat dela esango zenuke? Bai, nolabait, bai, osea, azkenean hemengoak gara, ez, bueno, ni adibidez herri batean jaioa naiz, ez, baina azkenean, bueno, pues hiriburua da, ez, Nafarroako hiriburua, eta nolabait beti kontaktua, ez, estu, kontaktu estua izan duzu, ez, Angel ere jaio zen Irunberrin, ez, beste herri batean, baina Iruñan ere pasa ditu urte pilo bat, Garazi hemengoa da, hemen Iruñan jaioa. Orduan, bueno, ba, bai, hemengoak gara, Iruña maite dugu, kanpora askotan joan gara, ez, ikasketak egitera edo dena delakoa egitera, baina gero beti bueltatzen zara, ez, eta zure hiria, hiria da, eta bueno, bai, horrelako omenaldi bat da. Baina bai egia ere da guretzat, osea, ikusi dugula, nahiz eta oso kontestu espezifiko batean sortutako obra den, gero baita ere gauza oso globaletaz hitz egiten duela, ez? Eta historia nolabait ere, ba, ez dela puntualki gertatzen, toki batean, ez? Osea, oso lotuta dagoela globaltasun guzti horrekin, ez? Orduan ikusten naiz eta, pues, ez dakit Donostira, Bilbora edo nik ez dakit Tuterara joaten garen, ba, jendeak ere konektatuko duela ere oso ongi, ze azkenean, bueno, hori askatasuna, gizakia eta garena ere plazaratzen da, bueno, gertakari historiko guzti hauek, ez, feminismoa edo justizia edo hau edo, leku guztietan gertatu dira, orduan nolabait ere oso espezifikoa da, baina baita ere oso globala nolabait. Ez dakit nola esplikatu. Bai, oso ondo azaldu duzu. Gauza asko gertatu daitezke 25 urtetan, gauza pozgarriak, tristeak, barregarriak, sinesgaitzak. Nola eragin dio horrek obrari? Nola lortu duzu horrela oreka bat topatzea, ba, agian drama eta komedia eta generoen artean? Bai, bueno, ba, esan duzuna, osea, saiatu gara oreka bat egiten eta tragikomedia moduko bat egiten, ez? Ze azkenean, batzutan zentratu garen gertakari historiko batzuk, ez, nahiko tragikoak dira eta mingarriak eta, bueno, ba, min egin digutenak, ez? Baina baita ere, bizitzan bezala, ba, azkenean, errusiar, ez dakit, bai, errusiar mendi bat edo bezalakoa da bizitza batzutan, ez? Orduan, igual badituzu momentu oso emozionanteak, pozgarriak, divertigarriak, ez, eta bat batean, pues, kriston ostikoa, ez? Orduan, saiatu gara oreka hori bilatzen gehien bat pertsonaiekin, hau da, Txarli Tximuaren pertsonaia, bueno, trauma superado batetik edo hitz egiten du, baina bai dauka, bueno, puntu, gordintasun puntu hori, ez? Eta nere pertsonaia, pues, da, aurkezlearen pertsonaia, pixkat inusenteagoa da, eta, bueno, beti hori, divertitzeko, eta ez, igual, kontatzen dituen historiak baita ere batzutan autofikzio batetik ere hartuta daude, orduan, bueno, pues gauza superficial, divertigarri, incluso patetismotik ere hartutakoak dira, orduan, bueno, pues hor oreka lortzea uste dut saiatu eta lortu dugula, bai. Pentsatzen dut dokumentazio lan mardula ere egongo zela, ez? 25 urte hauetako gertakariak topatzeko, ba ez dakit, egunkari zaharretan, dokumentaletan, edo zertan oinarritu zareten? Bai, hala izan da, osea, badaramagu ja urte bat edo lanean honekin, edo urte eta piko, eta dokumentazio lana izan da handia, eta saiatu gara ere hori fantasia, baina baita ere dokumental, osea, artxiboa uztartzen, eta hori bideo eta audioak, plazaratzen ditugu ere, jartzen ditugu eszenatoki gainean, eta horiek dira, osea, artxibotik hartutako bideo eta audioak. Gero batzuetan bai egin ditugu gure bertsioak, zenbait, bueno, bideo eta audioekin, baina ez, Nagoreren kasuan adibidez, plazaratzen dugunean, amaren audioak entzuten ditugu, beste kasu batzuetan, ez, ba, bai, bizitako, osea, historia hori eta gertakari historiko horiek lehen lerrotik bizi dituzten pertsona horien audioak eta irudiak, jartzen ditugu hor. Eta hemen dator galdera tranpa, Itxaso. Nolakoa izango da Iruñea 25 urte barru? Batek daki. Nik ez, nik behintzat ez. Ideiarik ez, osea, ideiarik ez. Eta gainera nik uste historia bizia dagoela, hori ikusi dugu argi eta garbi obran zehar, ez? Osea, sartzen ginen batekin eta de repente, ui, eta hau kontatu didate, eta hau eta beste, osea, historia bizia dago, evoluzionatzen gara, eta ez dakit, nor daki ze gertatuko den hemendik. Iruña 2.0 ez, Iruña 3.0 egin beharko dugu, ez? Horretarako. Egin beharko duzu, bai, eta gu gustura joango gara, ikustera, ezagutzeko, historia ondo pasatzeko, eta Charlie bezalako, ba, ezagutzen ez ditugun pertsonaiak, ezagutzeko, ze aipatu duzuen bezala, ez? Adibidez, Mike bai ere ezagutzen zuela, Tximino, baina nik, ez nuen ezagutzen, eta ziur naiz, ba, ez dakit lehen aipatu duzu ez, ikasleak, batxilergo artistikoko ikasleekin ere egon zinetela, beraien artean ere, ba, batzuk ezagutuko zuten, beste batzuek, ez, hori ere, ba, izan dadila obra honek, ematen duen gauzetako bat, ez, zabaltzea hiriaren memoria. Hori da, memoria zabaltzea, memoria historikoa baita ere jorratzea eta hor presente edukitzea garrantzitsua da, eta bueno, historiatik asko ikasten dugu baita ere, eta, aukeratzen ditugu bideak, ez, jarraitzeko eta evoluzionatzeko, edo devoluzionatzeko. Nik gustu handiz ikusi nuke zulo batetik nola ateratzen da publikoa obratik. Iruña 2.0 ikusita gero ze elkarrizketa, ze solas, jo, ba, ni ez, gogoratzen naiz ez dakit zer, hor oinarrituta ni nengoen ez dakit non, seguro que sortzen dela horrelako sare polita, bueno, berreskuratzen istorioa, ez? Bai, hori izan da superpolita, osea, preestreinoa egin genuenen Etxaurin, hori izan zen gauza, superpolit bat, ez? Gero ikusten zenituen osea, pertsona ezberdinak, ez, haien historiatik gertakari horiek, komentatzen, eta baita ere, beste gauzetara, joaten ziren, ez? Osea, igual, ze, karo, obra, ordu eta gutxi irauten du, ez? Orduan, ezin genituen, gertatu diren gauza guztiak hor, eszenatoki gainean jarri, ez? Eta superpolita izan da hori, ez? Nola bat batean jendeak hori Gertakari batetik ba, beste batera joaten zen, hau ta beste, eta haien gauzak, ah, ba, ni hartu nuen lehenengo kalimotxoa hor Euskal Jai gaztetxean, eta bai oroitzen naiz lehenengo San Ferminak, eta, ez? Orduan hori izan da oso, oso polita, bai. Ba, zorte on, kakapila larunbaterako, ondo joan dadila dena, eta aizu, ba, Iruña 2.0 balin bada antzezlana, guk ere egin beharko dugu elkarrizketa 2.0 aurrerago. Hori da, hori da. <laughs> Ikusiko dugu elkar orduan. Bai, eskerrik asko, Itxaso. Eta zaindu asko, agur, agur. Mila esker, aio. Ba, burutik taldearen obzenitatea kantuarekin egin dugu azken tartetxoa eta egingo ditugu hurrengo minutu pasatxo hau eguerdiko 12etara bidean. Informazioaren txanda dator Naiz Irratiaren uhinetara eta guk, ba, biharko saioa prestatzeko lana hartuko dugu segituan. Bihar goizeko 10:05 izango gara bueltan, Zumai datorren ostegunean, ostegun gizenarekin izango zara bueltan. Eta zu Goiuri bihar arte. Arte. Entzuleok bagoaz, goizeko 10:05 hementxe Naiz Irratian bigarren kafea hartzeko prest izango gara. Jo, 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 jo. Empatia jantzia. Empatia jantzia eta heldu da nigana. Empatia jantzia. Empatia jantzia. Empatia jantzia. Keep calm and bigarren kafea.